Baldakizu zein den gure bizitzaren unerik onena, une gozoena. Baldakizu zein den gure gorputzaren eta buruaren arteko oreka. Zenbat eta zenbat izan dira erantzun okerrak. Zenbat eta zenbat izan dira gezur nabarmenak. Baldakizu zein den ongizatearen formula magikoen emaitza zehatza. Zenbat eta zenbat izan dira adoktrinatua. Zenbat eta zenbat izan dira profeta faltsua. Gaur egun ere norabidea zein den agintzen gaituena. Askatu nahi nuke beldurraren korapiloa. Ausardiaz bete lotzak utzitako lekua. Gezur handi honen menpe galdutako uneak berreskuratu daitezke bizirik gauden artean. Molde bat, bi esku, lotzen zaituen apurtu. 2000 izpilu, zuk duzun egiaz jabetu. Galduta zeuden sustraiza